Gure lagunen izenak jada kaligrafiatu ditugu orri batean. Zer egin orain honekin? Koloretako kartulinak erabili beharrean, erabiliko duguna da hau. Akuarela papera hartuko dugu. Uretan bustiko dugu pintzela. Watch apur bat hartuko dut. Diluituko dugu ur desenterekin portzelanazko ontzi honetan. Akuarela paper hori koloreztatzen ari dira. Froga ezberdinak egin ditzakegu. Iten zuen hola, urarekin hasiz, orban, mantxa ezberdinak sortzen diren. Jolas honetan paperari kolorea ematen ari gara. Ez dugu ezer irudikatu behar. Orain, hau ondo lehortzen utziko dugu. Urarekin busti dugun papera lehortzen duan heinean bere onera doa. Hor dauzkagu koloreztaturiko bi paperak. Izenak kaligrafiatuak eta erabili ditugun materialak. Beste hau urdinez, urez busti ondo papera, eta honen gainean kolorea eman, hau jolasteko era bat da, garbitu. Eta hartuko dugu beste kolore ilunago bat, pixkat, mota hau, sinola, gauza ezberdinak gertatzen diren. Paus honetan, gure lagunen izen bakoitza ebaki egingo dugu. Erregela eta arkatza erabilita, ebakitze lerro batzuk markatu ditugu. Kontutan izan da, izenaren gainean eta azpian horri zuri tarte bat uztea. H honen eta G honen kasuan ez zaigut horri tarte bat sortzen. Horretarako kurba bat egin dezakegu hemen, eta beste kurba bat, eta bertatik ebaki. Kuterra erabili behar baduzu, jarri ezazu mahaia babesteko kartoi bat. Orain, izen bakoitza markatu dugun espazio horietako batean itxatziko dugu. Amaitzeko, horri markatzaile bakoitza ebakiko dugu. Paper hau lodiagoa da eta behin baino gehiagotan ebaki beharko dugu. Kuterrik ez baduzu, erabilitzazu artaziak. Beno, hemen ditugu prest horri markatzaileak gure lagunen izenekin oparitzeko.